Zaitegiri kenduko diogun bigarren olerkia, tori nire edontzia du izena. Olerkiaren aitzakia hartzainak olerkariari ematen dion ontzia da. Ontzia ez da ez nola nahikoa. Izan ere, hartzainak berak bere labana segindakoa da. Olerkariak ontzia begiratzen du eta haren barruan eta inguruan ikusten duena, bertso edarrez adierazten digu. Entzun, entzun adi. tori hartzain ontzi hau olerkaria. Txatxarra izan arren abenda odolez, igurtzi eta haren gogoaren atsez, lurrundu baitizut nire oparia. Aitonaren aitak hasi zuen arloa, oianean espelmakila ebaki, eta bitxi bailitzan landu dut poliki, Azaltzeranoa gure lan asmoa. Belarra murtsikatzen ardia dakusagu bildotzen bakea begi bihotzetan izaki. Ordeka erdiko aitzetan eseririk aizto hutsez egin dugu. Edontzi inguruko azalgoi batean hartzain bizitsuenak irarri genitun. Eguzki biribila etzatera, han urrun. Baseliza gailurra jartzen du argitan. Urritza makila hartu eta hartzain gaztea txistu joka mendi gorantz doa. Erpin goiak igo eta ardi erdi loa, txistu zorrotz hotxez itzarda da maitea. Bere alakoan bidezidor zehar, beherago ikusten den txabolara doaz, ardiak. Artesi baten bereziaz, batzekoak itxi hoi du ataka azkar. Umedun ardiak etzalekurantz doaz, behe aldean kaikua izter artean loturik. Badago hartzain esne batzen, haren asmoa badoa arat onantz. Irudin dagoenez batzuk izuti uzkur, bestetzuk otzanak dira batzekoan. Otzanak lepo oker, hausnarka dagoen antzatu. geldirik eta ipurdimakur. Izuak hartzainak beregana ditu, ontziratzeraino errape. Izterretik oraturik dakartza. Erro banatatik eskubia zeldu eta laster jaisten du.